Egun ondan hori. Astero bezala hemen gagoz berriro, larun batak Kai Centerrekin saioarekin. Astero bezala gai sozioekonomikoak aipatuko ditugu, elkarrizketa batzuk, albiste batzuk, artikulu batzuk, alden neurrian zeuentzat interesgarriak izango direlakoan gagoz. Badakizue saio hau Bizkaiko Foraldundia eta Gipuzkoako Foraldundiaren laguntzarekin gauzatzen dala. Eta gure albisteak edo gure informazioak euskeraz zein erderaz aurkitzeko modu zuzenean, YouTubetik aparte, gure webgunean topatuko dituzuela. vbikoitza, ekaijournal.info, vbikoitza, ekaijournal.info. Bertan nahi dozuena irakurri, informazioa bilatu, eta nahi badozue aurpidetu aldozue informazioa emaiez zuzen jasotzeko. Besterik gabe, ongi etorriak, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Gaurkoan, azken egun hauetan, atzo, gaur eta aste honetan zer esan eman duen gai batekin hasiko gara. Izan ere, denak ibili dira hipotekak gora, hipotekak bera, ean noren esku geratuko zen ordainketa, eta azkenean, atera da horren inguruko erabakia, eta horren inguruan hitz egingo diguzu. Batetik gauza batzuk behin eta berriz errepikatzen direla komunikabideetan eta oso gauza nabariak dire. Batez ere, erabaki bat edo beste bat izan ezkero, Espainiako auzitegien irudia guztiz kaltetuta geratzen dela gai honekin, mugimendu honekin. Lehenago gauza bat erabaki eta berriro berraztertu, oso modu fortzatuan, erabakia aldatzeko asmoarekin. Baina, hortik aparte, nik uste dut interesgarria dela, zer esatia, batez ere, komunikabietan erabiltzen ari diren argumentu batzuen inguruan. Konkretuki, sistema finanzierotik hurbil dauden komunikabidetan gure inguruan batez be gozento taldea. Oso lotuta dagoela banku handiekin. Esaten ari da, azkenian erabaki aurretik esaten ari zan, eta orain badabait zuritu nahian edo. Azkenian erabaki judizialak bai praktikoak izan behar dire, kontutan hartu behar dabe euren erabaki horren ondorioak gizartean, ekonomian eta zeintzuk izango diren. Justifikatzeko azkenean hartu den erabaki hori. Nik uste dut batez badagoz erabaki judizial batzuk abstraktuak direla, eta oso kontzeptualak, ideologiko, baina kasu honetan badagoz onuradun eta kaltetu oso zehatzak. Eta kasu horretan horrelako argumentuak ez dira baliogarriak. Hori nik uste dut oso importantea dela hori azpimarratzea. Kaltetu horiek, konkretuki persona konkretu batzuk, zer gaur ordaindu da dela, eta auzitegi dagokie erabakitzea zer hori eurei dagokien ala ez, hor badagoz beraz kaltetu oso konkretu batzuk, eta kaltetu horiek ez dira ondorio balizko, ondorio ekonomiko horien errudunak,
Ez dako esankarik ez bururik, esatea, bueno, oroar sistema bankarioan kaltegarria den ala ez, horren arabera, zuk arrazoia dekozu juridikoki, baina kentzen dautut ondori horien gatik, ez da? Horre, izatekotan, holan balitz, ekonomiaren zat, oroar kaltegarria balitz erabakia, gobernuari dagokio, igual hori konpensatzea, transferentzia batzuk egiten, edo hori hainbestetan egindan moduan, ez da? Blankoi begina, ez da? Holan balitz, ez da? Hori be, zagantzetan jar daiteke be bai, ez? Baina, nik uste dut konzeptualkin oso argi geratu behar dela, erabaki judizialen kasuan, kaltetu edo onuradun konkretua dago zanean, kaltetu edo onuradun horiek ezin dira, ezin zaie leporatu, balizko arrisku ekonomiko orokorrak, ez da. Eta bezaletik hori, gobernua edo sistema bankarioaren aurka hartutako erabakien inguruan, nik uste dut oso garrantza handikoa dela kontutan hartzea, benetan bizi garen kontestua. Hau da, hemen zalantzetan jar daiteke benetan da sistema finanzieroaren jabetza pribatua. Hau da, ez dugu ahaztu behar sistema azkenian, orain ikusten ari gara, neurri hauekin, ez da, baina hori da etengabeko kontua izan da, krisialdian zehar. Hau da, sistema finanziero, sistema bankario, eta arlo publikoaren arteko harremanak horren bestekoak direz. Bai diru politikaren aldetik, politika monetarien aldetik, araupenen aldetik, erreskaten aldetik, etengabeko harremanak dire. Hau da, arlo publikoarekiko dependentzia, praktika. Horren handia denean, nik uste dut sistema edo jabetza pribatua oso zalantzetan jardaiteken kontua dela. Zer bestela jausten gara, hainbestetan komentatu da egoera horretan. Hau da, gauzak ondo doia zenean, etekinak sortzen dire, eta akzioduren artean banatzen dire, eta gauzak txarto doia zanean, galera guztiak, estatua eta gobernuaren, azkenean hiritarren gainean. Horrek ez dauko esankarik ez bururik, eta argi esaten dau, jabetza pribatuaren, sistema finanzioaren jabetza pribatuan, kolokan jarri behar den kontua dela. Batez be, azken urteotan ikusi dugulako herrialde emergenteetan, China, Rusia, India, sistema finanziero publiko, jabetza publikoak duen garrantzia, eta horren arabera, prinsipioz, oso ondo dakie, publikotasun jabetza publiko sistema horrekin, eta ez daukiela inolako asmorik hori zalantzetan jartzeko. Gutxi gora bera, Txinan euneko banku sistemaren euneko 80, eta publikoa, Rusian euneko 75, Indian euneko 50, ahaztu bari, jakina, Europan bertan, alde batetik banku publikoak, baina baita ere kooperatibak, kreditu kooperatibak edo banku kooperatiboak eta aurrezki kutxek duten garrantzia eza. Baina, oro har, Espainia da salbuespen argi bat, momentu honetan Europan, eta, banku handiek duten potere politiko eta mediatikoaren ondorioz eztabaida hori guzti desagertuta dago, errealitatetik edo gizartetik, baina lehen mai gainean jarri behar den kontu bat da, argitagarri. Orain bota dituzu arrazoi batzuk, Adrian, baina ez dakit arrazoi horiek egon daitezkeen, hasiera batean, justu hipoteken gaineko zergari dagokionean, hasiera batean ematen zuen erabaki bat hartuko zela, baina azkenean, asko sorpresa harrapatu ditu emandako buelta honek. Ez dakit orain aipatu dituzun arrazoi horiek dauden erabaki hau hartzearen atzean? Horre, nahazketa bat egon daiteke alde batetik, konfluenzia bat, alde batetik sistema finanziero edo banko handiek duten eragin politiko zuzena. Eta bestaetik hor giro soziala, nolabait komunikabideetan zabaldudan giroa, esan ez, ez ja bankuentzat, eta hor ekonomiaren zat hartu zen erabakia oso kaltegarria dela. Eta oso kaltegarria denez, erabaki hori onartezina da. Boita mon behar zailo. Nik uste gauza biak azkenian
epe laburreran nahazten dire zuezki horrelako erabaki hartzeko orduan. Faktore hoiek eta bueno, atzean egon daitezken beste hainbat ere, baina bueno, jakin berri dugun erabaki hau hipoteken gaineko zergari dagokiona. Beste kontu batzuetara pasatuko gara orain, Adrian, eta Bilboko epaile buruak esandako kontu bati begira jarriko gara, bankuek duten dena epaitegietara eramatearen estrategiak itotzen omen dituela aipatu du. Bai, oso interesgarria da epaiek beraiek gai hori azpimarratzea. Hor, ze gertatzen da? Hor, hainbat banku eta bezeroen artean dauden hainbeste zalantzetan beste eztabaiden inguruan, bankuek eztabaida horiek edo borruka juridiko horiek eratzen ari dira epaitegietara, ez bakarrik pentsatzen da benean arrazoi dutela eta epaitegiek arrazoian mongo diela. Baizik eta pentsatzen da benean, edo ziur daudenean, erabakia euren kontrakoa izango dabe, kasu horretan be, epaitegietara joaten dire. Eta zergatik, hainbeste kasu direnez, reklamazio guzti horiekin, epaitegiak itotzen ari direlako, eta egoera horren ondorioz erabakiak luzatzen dire, igual 3, 4, 6, segun non den, 6 urtez, eza. Eta bakarrik helburu horregaz, eroaten ere dire kasu guztiak epaitegietara, naiz eta epaitegiek beti gauza bera erabaki, beti bezeroen alde, beti kasu guztiz jakin da izan da. Claro, praktika horiek onartezinak dira, onartezinak izango lirateke bankuen irudiaren aldetik, eta bankuak konkreto bakoitzak bezeroen aurrean usten duen prozedura horiekin usten duen irudiagatik. Problema hemen da, banku sistema ez dala benetan lehiakorra, benetan kompetitiboa den sektore bat. Eta honaiteko oligopolioa da. Beraz, banku konkreto bakoitzak ez da kaltetua gertatzen horrelako prozedura jarraitzeagatik. Azkenean, banku guztiak egiten ari dire, eta hor egoera difuso horretan geratzen da, bezeroak keju, baina ez dira kaltetuak sortatzen. Horrelako praktika onartezinekin. Eta Bilboko epaile buruak deklarazio hauek egiteak, eta dena judizializatze horrek kolapsoa sortzen baldin badu, ez dakite bankuek ere horren aurrean zerbait esateko baduten, edo egoera horrela bada ere berdin jarraituko duen guztiak. Bueno, claro, es que epaiek esaten damena da, egoera hori bilatuta da. Bankurik naita sortutako egoera dela. Edakite horren beste milaka reklamazioekin, epaitegiak blokeatuta geratzen direla, eta erabakiak denporan etengabe luzatzen direla. Orduan ez da eurentzat sorpresa bat, euren gauza jakina da, ikusi behar da. Adierazpen horren arabera, polemika zabalago bat sortu ezkero, igual, zeo zer gantzun beharko da, baina momentuz ez dabe zer egingo eta ez dabe ez esango guztiz egoera jakin dalalako eurentzat eta guztiz bilatutako egoera gainera. Naita bilatutako egoera. Esan dakoa, bankuek dena judizializatzerakoan, epaitegiak ere itota daudela. Adrian, azken gai batetara pasatuko gara, Espainiara begira jarriko gara, zerga iruzurrari, zehazki, konta iguzu? Hor badago plan bat gobernuaren aldetik, Espainiako gobernuaren aldetik iruzurrari aurre egiteko, tresna ezberdinak planteatzen dira, ez da? Alde batetik, diruz ordaintzeko aukerak mugatuz, sordunen zerrendan nolabait gehiago arautuz eta zehaztuz eta barrez, eta nazioarteko ordainketak bebai nolabait mugatuz eta kontrolatuz. Ikusiko dugu, Espainiako parlamentuan gauzak dagozen moduan ez da inoiz argi benetan zer arautuko den eta zerrez. Baina, hor dago plan bat, baina plan hori dela eta informazio ezberdinak ateratzen hasi dira
Espainiak iruzur fiskalak, zergen iruzurrak duen garrantziaren inguruan. Eta hor dago, adibidez, ekonomisten elkarten Kontseilu Orokorrak, ateratako datu batzuen arrera, egiten dagoen estimazioa, iruzur fiskalak, izango litzake Espainiako barne produktu gordinaren 2,6, eta Funkaz, aurrezki kutxen fundazioak, emandako datuen arabera, iruzurraren ondoriak izango litzake barne produktu gordinaren 1,6. Askoz gehiago. Edo zaran be, da kopuru oso handiak dira, eta argi ikusten da Europako beste estatuetan baino askoz handiagoa. Orduan, eta normala da zifra ezberdinak erabiltzea, ez da batere gai zaila hain zuzen, hitz egiten ari garalako izkutuan dagoen esparru batez, orduan, izkutuan dagoen esparru horren barne zer dagoen eta zer ez dagoen zehaztea ez da beti erraz. Baina, bai kontutan hartzen badugu datu orokorrak, datu makroekonomikoak argi ikusten da, Espainiako datuak iruzurraren aldetik Europakoak baino askoz txarragoa direla, eta bestatik ikusti zalantzetan jarra daiteke benetan zein punturaino egiten ari diren egin beharko liratekeen aleginak. Aholkulari ogasuna, estatuko ogasuneko teknikoek argi esan dabe momentuetan, Espainiako inspekzioak, zerga inspekzioak, oin 10 urte, baina 2.500 inspektore gutxiago, inspektore langile gutxiago deko. Orduan, egoera, aipatu dugun egoera, tanakigu zein den, eta justo horren aurrean, esfortzuak indartu barik, ahuldu egiten joan dira. Hori oso gauza nabaria da, eta deigarria, eta oso kontutan hartzekoa. Badago, arauen aldetik, ardaitezken, hainbeste neurri, baina inspekzio fiskala benetan ez badabil, ezertarako balio, ezer gutxitarako balioko dago. Beraz, esan dezakegu, Adrian, egoera larria izan da ere, nahiko argi geratzen dela, ez, alegina hori gainditzeko eta horri aurre egiteko alegina, ez dela nahikoa, izan ere, aipatu duzun bezala, urteetan aurrera eginala, inspektore gutxiago izan da, oraindik eta baliabide gutxiago, zerga iruzur honi aurre egiteko. Bai, oso gauza deigarria da, zebestela legiaren aldetik, erdo daitezke, moduan, hainbeste erabaki, baina gero, inspekzioa ez bada indartsua, danak geratzen da kolokan. Lan araupenarekin gertatzen da moduan. Asko eztabaidatzen da lan araupena, lan erreforma laborala, zetabar, baina praktikan, lan inspekzioa ahula izan da, gauza ezberdintzen dira gauza modu nabarian, lan arau teorikoak eta praktikan gertatzen dana, ez da? Arlo fiskalean antzeko zehazara. Aipatu duzulen ere, plan bat edo egiten ari direla, edo honi aurre egiteko, ez dakit inspekzioaren kontua ere horren baitan sartzen den, edo hori alde batera utzi den? Alde batera utzi da. Ez daukot, igual legiaren testu bera, baina ikusi ditudan txostenetan, hori aipatu bez daite. Beraz, ikusi beharko da oraindik, plan horrek zen neurri hartuko dituen egoera honi buelta emateko, ikusten denez, inspekzioaren kontuan ez da sartuko, edo hori ematen du behintzat. Ez dakit beste zerbait aipatzeko badaukasun gai honi dagokionean, Adrian, edo hemen amaituko dugun? Ez, nik uste dut, momentuz ikusiko dugu aurre proiektu hori gauzatzen den ala ez. Hori da. Esan dugun moduan, Espainiako parlamentuan dagoen egoeran, ezin dugu jakin, beretan zer jungo dan aurrera eta zerrez, baina, horren arabera jarraituko dugu komentatzen. Hori da, ikusiko dugu beraz, nola egiten duen honek aurrera, eta ekarriko diguztu ere honen berri.
2018ko azaroaren 9. Itxaropena amaitzen Navalen. Naval iztearen aurkako manifestazioan 2000 pertsonatik gora bildu dira Barakaldon. Langile batzordeok Ontziolako zuzendariaren dimisioa eskatu du eta mobilizazioi eutsiko die. Gauzak doazen bezala, susmoa dut, inbertitzailea agertzen denerako 170 langileak kalean egongo garela. Barakaldon zegoen atzo Carmelo Miguel Bengoetxea Navaleko langilea, bekokia ilun eta hitzetan ere itxaropen gutxirekin. Ontziolaren geroari buruz galdetuta, ez du inbertitzailerik espero langile kaleratze agindua jaso baino lehen, eta are gutxiago erakunde publikoen erreskate bat. Langileek beste golpe bat hartu dute aste honetan. Armadoreak Vox Alexia Dragaontzia Zestagon ez amaitzeko erabakia jakinarazi ondoren, eta horregatik ulergarria ere bada Bengoetxeak zuen etxipena. Hala ere, Bengoetxean Naval iztearen aurkako manifestazioan zegoen atzo iluntzean. Borrokatzen ez bagara akabo hau guztia, ordek ontzia hemen ez amaitzeko erabakia espero nuen, bai noski, baina nahi ez nuena albistea iristea zen. Navaleko behar beginak hitzetara eramandako itxipen hori ordea Barakaldoko kaleetan ere sumatu zen. Hitzetan ez, baina bai jarreran. 2000 pertsonatik gora bildu ziren Ontziolaren etorkizunaren alde, baina manifestazio hotza izan zen. Navalen itxieraren aurkako oihuak behin eta berriro errepikatu ziren, baina oihu horiek barneratutako itxieraren oihartzuna zuten. Manifestazioa amaieran langile batzordeko kideek irakurri zuten idatzian, hala ere, segurtasun handiagoa erakutsi zuten, eta Espainiako gobernuari eta jaurlaritzari Ontziola erosteko eskatu zioten. Azken finean, horiek jo baitituzte Navalen egungo egoeraren erantzuletzat, eta horregatik eskatu zieten Ontziola publiko egiteko. Manifestazioan Naval publikoa oihuak etengabekoak izan ziren, baina baita lehendakari Juan Su Kadizera, eta alakoak ere. Izan ere, une honetan langileek ez daukate argi zein izango den euren etorkizuna. Nik oraindik ez dut kaleratze gutunik jaso, eta iristen zaidanean Navantiako langile izateko aukera eskainiko didate, zioen Bengoetxeak. Baina hortik ez daki Kadizera, Espainia edo Ferrolera joango ote den. Ez da zilegi, 37 urte daramatzat bertan lanean eta ni bezala jende asko dago bere bizia hemen egituratu duena. Orain, lekuz aldatzeak ez du zentzurik, gurasoa gure kargura ditugulako esaterako. Zer egin behar dugu? Familia guztia lekuz aldatu? Horregatik, Navali irtenbidea ahalik eta azkarren topatzeko eskatu zion. Dimisio eskaera. Iluntzeko manifestazioaren aurretik, goizean langileek batzarra egin zuten armadorearen erabakia aztertzeko, eta manifestazioa egin zuten Ontziola parean. Naval ez itxi, zioen furgoneta bat neumatikoz bete zu eman da giroa berotu eta Jose Angel Eskribese Ontziolako zuzendari nagusiaren dimisioa eskatu zuten. Eskribesek 3 edo 4 inbertitzailerekin lanean ari direla azaldu du aste honetan, baina inbertsioak 6 edo 12 hilabete barru egingo dituztela aurrekusiz. Hori beste hitz batzuekin azaldu zuen Juanjo Lorderen langile batzordeko idazkari nagusiak. Beste modu batera esan da, Ontziola itxita eta langileak kaleratuta daudenean iritsiko litzateke inbertitzailea. Bengoetxeak manifestazioan zehar zuen susmoa azaleratu zuen langile batzordeak ere. Noiz arte jasan behar ditugu Eskribesen adierazpen horiek? Inork alde egin behar badu, berak alde egin beharko luke. 2 urte segonda zuzendaritzan eta ezer gutxi egin du, itxaropen faltsuak sortu ditu. Deldago inbertitzailea heldu zela esan zuen, baina azkenean ezen agertu ere egin. Eskribeseren dimisioa eta Ontziola publiko bihurtzea horiak dire langile mahai gainean nahi dituzten aukerak. Hori bultzatzeko mobilizazioak indartuko dituzte. Asteazkenean kontzentrazioa egingo dute Ibardrola dorrearen parean eta abenduaren batean manifestazioa handi batera deitu dute Bilbon.
2018ko azaroaren 8. Ekonomia eta enplegu sorrera motelduko direla iragarri du Europako batzordeak. Barne kontsumoa izango da hazkundearen motorra, merkataritza gerrek eta nazioarteko egoera nahasiak esportazioei kalte egingo dietelako. Udazkeneko iragarpenak argitaratu ditu gaur goizean Europako batzordeak. Horien arabera, eurogunearen iazko 2,4ko hazkundea 2,2,1 jaitsiko da aurten. 1,1,9 2019an eta 1,1,7 2020an. Europako batasunean ere joera berdina ikusten da. 1,2,2 2018an, 1,2 2019an eta 1,1,9 2020an. Moteltzea hein handi batean 2017 urtea bereziki ona izan zelako gertatzen ari da, Europako batzordeak azpimarratu duenez. Baina, larritzeko arrazoirik ez du ikusten. Xok handirik ez badago, Europak gai izan beharko luke bere potentzialaren gainetik hasteko, enplegu sorrera sendoa izateko eta langabezia jaisteko. Edonola ere, orain arte alde jotako haizeak norabidez aldatu duela onartu du Europar Batasuneko lehendakari ordeak. Herrialde guztiak hasiko dira urten eta hurrengo urtean eta horrek lanpostu gehiago ekarriko ditu, baina ziurgabetasuna eta arriskuak gora doaz, bai barruan zein kanpoan ere, eta horrek kalte egingo dio jarduera ekonomikoari. Kontrako haizeen artean dago petrolioaren garestitzea, baina baita Donald Trump, Ameriketako Estatu Batuetako lehendakariak abiatutako merkataritza gerrek ere. Oraingoz, Washington eta Brusela su etenean daude altzairu eta aluminiozko importazioak soilik trabatzen dituzte Ameriketako Estatu Batuek, baina Ameriketako Estatu Batuak Txinako importazioei muga zergak handitzeak nazioarteko merkataritza moteldu dute, eta hori traba handia da Europarentzat, oro har herrialde esportatzaile asko dituelako, Alemania, Herbeherak, Euskal Herria bera. Kanpoko faktoren laguntzari gabe, barne kontsumoa izan da ekonomiaren motorra. Kontsumo pribatuari lagundu beharko lioke herrialde batzuetan ikusten den soldaten igoera sendoak eta neurri fiskalek. Langabeziaren jaitsiera jarraiak ere lagundu beharko lioke kontsumoari. Ekonomiaren moteltzea dagoeneko nabari den arren, 2018 urtearen lehen erdian enplegu sorrerak ez du erritmorik galdu, baina batzordeak espero du aurrerantzean bai antzemango dela. Horrela, eurogunean langabezia 8,4 iritsiko da aurten, 7,9 2019an eta 7,5 2020an. Harrigarria bada ere, argi eta garbi adirazi dau Yanis Varoufakisek, Greziako ministro ohiak, oin 3 urte, 2015an, George Soros inbertsioareak deitu eutzola Greziako lehen ministroari, Tsipraseri, Varoufakis kargutik kentzeko eskatzen. Behin eta berriz aipatu dira urte hauetan, George Soros inbertsiogile,
hau da, finantza espekulatzailea, eta esparru politiko ezberdinen arteko balizko harremana. Eta hain zuzen, konkretuki, George Soros eta Syriza eta Varoufakis beraren arteko harremana. Baina orain arte, espekulazio eta informazio guztia hoien gora bera, orain arte ez da horren argi azaldu horrelako loturak gastatzen dituen horrelako adierazpen argi bat. Adierazpen honen ondorioz argi daukagu. Alde batetik, George Sorosek Syriza taldearen gobernuan zeukan eragin izugarria. Eta horren ondorioz argi geratzen da George Soros eta esparru politikoen arteko harremana ez dela espekulazio bat. George Soros ez dugu ahaztu behar, ez dela bere kabuz ibiltzen dan milioidun bat, finantz-oligarkiaren ordezkari bat da, beste batzuk bezala, eta finantz-oligarkia beste tresna batzuk ere erabiltzen dituela politikan eta gizartean eragiteko, eta Varoufakisen adierazpen horiek benetako inflexio puntu bat dira ziur asko mendebaldeko ekonomia politika aztertzeko orduan. Orain arteko espekulazio guzti horiek egiaztatzen hasi dira eta behintzat sinesgarriak bihurtzen dira. Eta argi eta garbi hasi behar gara hitz egiten eta aztertzen mendebaldeko politika, gizartea eta komunikabideak alde batetik eta finantz oligarkiaren arteko harremanak. Eta konkretuki George Sorosen arteko harremanak. Gai horiek funtseskoak dire ekonomia politika ondo aztertzeko orduan. Alde batetik, oro har, ideologiak, egiaztatzeko ideologiak ez direla politika ekonomikoen oinarri bakarra ez eta funtseskoena ere. Askotan mendebaldeko gizartea eskerra, eskumaren arteko dialektika horretan murgilduta geratzen da, baina argi geratu behar da, ez bakarrik eskumako indar politikoa, eta euren burua eskerreko politika, eskerreko aukeran moduan aurkezten diren hainbat erakunde eta hainbat mugimendu politikoak praktikan elite finantzieroren azpian daudela. Horren susmo nabariak egon dira orain arte eta Varoufakisen adierazpen hauek egiaztatzen dabe orain arteko susmo horiek. Kontu handiz ibili behar da jakina horrelako espekulazioak, horrelako hipotesiak, naiz eta susmo handiak egon, kasu konkretu batean aplikatzeko, hau da, erakunde zehatz batekin lotzeko, edo komunikabide, edo zehatz batekin lotzeko. Baina, argi dago, informazio soberan dekogula jakiteko, eskumako bebai, baina jakina, eskerreko hainbat erakunde politiko, hainbat ONG eta hainbat komunikabide, teorian, interes herrikoiak, herriaren interesak babesten dituztenak, praktikan finantz elite hoien, finantz oligarkiaren menpe daudela, eta eskerreko, eurek esaten dauen moduan, eskerreko indarrak izan barik, praktikan eskumakoak dira, edo eskuin muturrekoak, oligarkiaren tresna bat izatea beste gauzarik ez da. Ekonomia politikoa aztertzeko orduan gai klabea da hori bebai. Ulertzeko praktikan gauzatzen diren politika ekonomikoak ez dagoela lotuta bakarrik alderdi bakoitzaren ideologiarekin, alderdi horrek topatzen dituen aukera praktikoekin, baizik eta indar politiko hoien atzean dauden botere
faktiko gero eta nabariagoak diren botere faktiko horiekin. Argian argitaratua 2018ko azaroaren 11an. Xabier Letonak Pere Ortegari eginiko elkarrizketa. Herritar guztiok dugu erantzukizun maila bat ekialde erdiko gerretan. Jamal Khaxoggiren auziak berriz eta gordin ekarri du lehen planora estatuen arteko arma trafikoaren gaia. Hainbat estatuk iragarri dute utziko diotela Saudi Arabiari armak saltzeari, baina ez Espainiak. Pedro Sánchezek ahoan bilorik gabe aitortu du bi herrialdeak lotzen dituzten interesak Khashoggi auziaren gainetik daudela. Hau da, itzulpena eginda interesak armek eragin ditzaketen heriotzen gainetik direla. Galdera. Zabaldin, Iruña, eman duzun hitzaldiaren titulua da. Hango gerrak hemen abiatzen dira. Zergatik? Gure hezkuntzarekin, gure erakundeekin, gure bizimoduarekin, horrekin guztiarekin erantzukizun maila bat dugu hango gerrekin, zuzenean edo zeharka. Atzo bertan Espainiako Kongresuak erabaki zuen jarraitzea armak saltzen Saudi Arabiari. Beraz, salmenta horrek eragina du ekialde erdian eta bereziki Yemenen. Estatuko iritzi publikoa ez denez egoera horren aurka jartzen, herritar guztiok dugu erantzunkizun maila bat hango gerretan zeharka bada ere. Zenbatekoa da munduaren gastu militarra urteko? Galdera. Gobernuek ematen dituzten datu ofizialen arabera, 1.750.000 milioi euro, hau da, munduaren barne produktu gordinaren 2,3. Kosmetikoetan askoz gehiago gastatzen dugu, akaso bikoitza, baina ez da berdina, diru batek apaintzeko balio du eta besteak hiltzeko. Galdera, zenbat pertsona hiltzen dira urtean diru horrekin? Urtearen arabera da hori, baina bataz beste 50.000 bat pertsona. Gerra hotza amaitu zenean, 1982an, 32 gatazka armatu ziren munduan. Gaur egun 33. Ez dugu asko hobetu. Antzeko baliabideak bideratzen ditugu ekonomia militarrera, eta horra badoa ez doa gastu sozialera. Ekonomia ez produktiboa da hori. Espainiako estatuak berbarako 20.000 milioi euro bideratzen ditu gastu militarrera, 1.000 milioi atzerriko parte hartzeetara eta gainerako balizko erasoak batetik defendatzera. Balizko eraso batetik defendatzera. Galdera. Arma salmenta edo milaka lanposturen galera. Hori saltzen zaio herritarari. Hori gezurra da. Industria militarrean diru asko xahutzen da igeigen, etengabe aurreko armen kalitatea hobetu behar delako. Baina horrek gero ez du eraginik industria zibilean. Ikerketa on asko dago, esaten duena industria militarrean dagoen lanpostu bakoitzeko 3 sor daitezkela industria zibilean. Bestetik, ikuspegi etikoa dago. Onartezina da herrialde batzuei armak saltzea, hauek beren herritarrak erreprimitzeko edo beste herrialde batzuetako herritarrak hiltzeko. Armak lanpostuen truke onartzen duten herritarrek langileen nazioarteko elkartasun printzipioa galdu dute. Galdera, zein da enpresa militarraren joera Espainian?
Lehen gehiena estatuarena zen, baina zati bat pribatizatu da. Saudi Arabiarentzat Kadizen korbeta itsasontziak egiten dituena adibidez. Navantia da estatuarena. Frankok 1948an sortu zuenetik, enpresa honek urtero diru asko galtzen du. 2016an 140 milioi euro adibidez. Duela 10 urte, 7.000 langile zituen, gaur egun 4.000. Estatuaren ontziola guztiak itxi ziren, militarrak salbu. 10 urtetan Navantiak 700 milioi euro galdu ditu. Beraz, askoz eraginkorragoa litzateke diru hori industria zibilera bideratzea. Arma lasterketak ez du zentzurik, ez ekonomikoki, ez etikoki. Galdera, horrez gain, herritarrok badakigu zertarako diren arma horiek, eta ez zaigu inporta? Hala da bai. Orain adibidez, Saudi Arabiak Yemeni egiten dion blokeoagatik 7,4 milioi pertsona gozez edo gaixotasunez hiltzeko arriskuan dira. Eta Espainiak salduko dizkion gorbetek balioko dute itsas blokeo hori areagotzeko. Hori onartezina da. Gobernuak ez du printzipiorik, etikarik eta beraz horrek egoismorik gordinena dakar. Galdera, Txina eta Ameriketako Estatu Batuetako ekonomia gatazka handi horrek ekar dezake gerra militarra? 2021an edo oso laster Txina izango da munduko lehen potentzia ekonomikoa. Ameriketako Estatu Batuen aurretik. Gaur egun Asiako ekialdean da mundu mailako ekonomia produktiboaren muina. Beraz, liskarrek gora egingo dute, baina ez dut uste batzuek dioten gizan. Hirugarren mundu gerra izango denik. Ameriketako Estatu Batuek hasitako terrorismoaren aurkako gerra hori aspaldi hasi zen eta gatazka itzelak ekarri ditu. Afganistan, Irak, Libia, Siria, Yemen eta noizean behin guregana iristen dira atentatuak. Hala ere, atentatu terrorista horien 89 hango herrialdetan gertatzen da. 1% iristen da mendebaldera. Sustraietara jota bakarrik geldi daiteke gerra hori, baina mendebaldeak ez du nahi. Galdera. Eta egoera borobiltzeko Donald Trumpek iragarri du bertan behera utziko dituela Sobiet Batasunarekin sinatu zuen irismen ertaineko eta luzeko misil nuklearren akordioa. Mikhail Gorbachev eta Ronald Reaganen arteko akordioa zioen NATO ez zela ekialderantz zabalduko, baina gerra hotzaren amaieraz geroztik NATOk ez du besterik egin. Europako ekialdeko herrialde ia guztiak bereganatuz. Horrez gain, Ameriketako Estatu Batuek hautsi dituzten misilen erasoez babesteko sistemak ez eraikitzeko akordioak, eta Errusia halako zinguratu dute. Eta orain, mehatxu hau, betetzen bada, armagintza lasterketa berri bati ekingo zaio. Eta Errusia ez da atzean geratuko. Baina ikusiko dugu zer gertatzen den. Nire ustez, Trumpentzat Putin etsaia baino aliatua baita. Dagoeneko ez alda hasi jada berrarmatze hori Txinan, Indian, Errusian? Txinak asko indartu du bere armada, bereziki itsas armada. Afrika eta Hego Ameriketatik datozkion lehengaiak babesteko. Baina ez da erori Ameriketako Estatu Batuek jarri nahi dioten armagintza nuklearraren garapenaren amarruan. Edo espazioaren lasterketan. Badaki sekulako dirutzak xautu beharko lituzkeela, eta ez dago prest. Galdera. Hori gertatu zitzaion Sobiet Batasunari. Bai, horrela ondoratu zen. Orain Errusiak aliantza indartsua landu du Txinarekin, Indiarekin eta Iranekin. Eta han, mendebaldearen aurkako bloke bat eratu da. Ameriketako Estatu Batuek eta bere aliatuek ez dute samur izango munduko hegemonia militar eta ekonomikoari eustea. Beraz, uste dut erregio mailako gerrekin jarraituko dugula, baina ez potentzien artean zuzenean. Horrek gaur egun humanitatea desagerreraz dezake eta. Galdera, Kataluniara etorriz, uneren batean ikusi alduzu gatazka bortitzaren arriskurik. Ez, inoiz ez, urriaren bateko erreferendumaren aurka Espainiako gobernua bideratutako errepresioa gogorra eta mingarria izan zen, baina horrez gain ez dut ikusi biolentzia arriskurik. Zentzuzkoena litzateke aldeen arteko akordioa eta honen arabera Kataluniako herriak hautestontzietan erabakia ahal izatea eta zer nolako etorkizuna nahi duen.
Hori bilatu beharko lukete alderdi independentistek. Alde bakarreko bideak orain arteko akatzen errepikapena ekarriko du. Eta edozein modutan preso eta erbesteratuen gaiak konpondu arte ez da erraza irtenbide bat bilatzea. Baina saioa egin beharko lukete eta bereziki Pedro Sánchezek. Enpresari handiak eta lan harremanak. Aurreko saio batean, aipatu genuen bezala, temas candentes de la economía vasca, la visión de los empresarios, PV Bikoitza zea aholkularitzaren txostena egiaz enpresari handien iritzi bilketa baino ez da. Hori kontuan hartuta, guztiz deigarria egiten da lan harremanei buruz txosten horretan egiten den azterketa, eta, batez ere, Euskal Gehiengo Sindikalaren aurka txostenean azaltzen den oldarkostasuna. Kontuan har dezagun txosten hori ez dela analitikoa. Enpresari handien iritzi bilketa da gehien bat. Ikus dezagun Euskal Herriko lan harremanei buruz bertan aipatzen diren funtsezko gai batzuek. Lan harremanetan konpromisorako kulturarik ez dagoela ikus dezakegu. Hauxe bera da Euskal enpresarien funtsezko beste kezka bat. Enpresarien ustez gu haiek estrategia baten barne daude kokatuta sindikatuak. Eta askotan enpresa egitasmoak aurrera joatea ezinezko egiten du estrategia horrek. 7. orrialdean. Ez litzateke gauza txarra gizarte eta enpresa eragileak Ekai Center azken urte hauetan ahalegindu den moduan ahalegin bat egingo balute lan harremanen egoera ikuspuntu objektiboago batetik aztertzeko. Eta azterketa hori batez ere ikuspuntu ekonomikotik abiatzeko. Kapital enpresan egiaz gu haiek errealitate bat egon badagoela onartzea eskatzen du jarrera errealista bat hartzeak. Errealitatetik guztiz urrunduta dauden azalpen idealista batzuek enpresa bat zer den eta nola ibiltzen den ez dute kontuan hartzen. Den moduan, enpresa pribatua, salbuespenak salbu, enpresari eta langileen arteko kontraesana enpresa pribatuaren egituraren berezko ezaugarria da. Eta hori ez dago loturik kultura edo ideologiaren aldetiko arrazoiekin, naiz eta faktore horiek nolabaiteko eragina izan, jakina. Errealitate hori zuzen loturik dago enpresa pribatuaren egitura objektiboarekin eta, esan dugunez, balio erantzia banatzeko orduan langile eta enpresarien artean dagoen interesen kontraesan objektiboarekin. Horrek ez du esan nahi jakina enpresari eta langileen artean baterako interesik ez dagoenik. Errealitate nabaria da eta onartu beharrekoa enpresari eta langileen artean interes konpartituak daudela arlo batzuetan eta interes kontraesenkorrak beste arlo batzuetan. Batez ere, esan dugunez, balio erantziaren, sorreraren eta banaketan. Mapa sindikalean aldaketarik ez dagoen bitartean edo gaur eguneko garaietara egokitutakoak dauden tesietara sindikatuak hurbiltzen ez diren bitartean lehiakortasuna eta talentua eta inbertsioak erakartzeko gaitasuna galduko ditu Euskadik. Esaten da 7. orrialdean. Instituzionalki garrantzia handikoa da baieztapen hori. Elkarrizketatutako enpresariak argi eta garbi sindikatu batzuen alde eta beste batzuen aurka kokatzen dira antza.
Gaur egunerako garaietara egokitutakoak dauden tesiak, esapidearen esanahia ulertzea ez da horren gauza erreza. Tamalez, ziur asko, aldarrikapenean horren aldarkorrak ez izatea adierazten du ziur asko. Hasiera batean, baieztapen edo proposamen horrek ez du horren itxura txarrik. Norentzat izan daiteke atsegina gatazka bera. Gatazka bera baino beste helbururik ez badago? Baina, baieztapen horiek guztiz kontraesankorrak dira PV bikoitza ze txostenean bertan azaltzen diren beste batzuekin. Horietan, lansari txikien ondoriozko arazoak onartzen dira. Kontuan hartu behar dugu ere, gure soldatak ez direla handiak gure produktibitatea kontuan hartzen badugu. Oraingoa bezalako mapa sindikala izatea horren larri izan ezkero, altuegiak izan beharko lirateke gure soldatak, eta datuek ez dute inolaz ere realitate hori egiaztatzen. Horren aurkako ondorioetara eramaten gaitu azterketa logikoak. Sindikatuen oldarkortasuna handiagoa izanik gure lansariak ere ez dira altuegiak. Hortik atera behar dugun ondorioa nabaria da. Dugun gaitasun produktiborako gure soldatak basuegiak ez izatea sindikatuen oldarkortasun horixe berari esker izan da, antza. Horrek azaltzen du ere oinarri logiko baten arabera zergatik euskal sindikatuak estatu mailakoak baino aldarrikatzaileagoak diren. Estatu mailako sindikatuak haien berezko logika instituzionalagatik estatukoen antzekoak diren erreferentziak onartzeko berezko joera dute. Horra hor, zergatik mapa sindikalaren aldaketa aldarrikatzen denean egiaz soldata baxuagoak baino ez da benetan adierazten. Eta gure egitura ekonomikoaren errealitatetik abiatzen bagara soldata baxuegiak. Aurrerago, 22. orrialdean, hauxe esaten da aipatutako txostenean. Ezinezkoa da etorkizuneko proiektuak egitea enpresari eta langileen arteko konpromisori gabe. Euskal enpresa multzoaren arazoa da partekaturiko helburuen falta. Txosten honen parte hartzaileen ustez, adostasunerako formulak bilatzen aktiboenak diren enpresariak ere aurreratzea ezinezkoa egiten duten sindikatuekin egiten dute talka. Gardentasuna eta parte hartzea sine qua non baldintzak dira baina ez nahikoak konpromisorako. Harreman hizkera ere aldatu beharko litzateke. Gatazkaren kultura ezarri da enpresan denbora luzez eta horren arabera adibidez negoziazio bat hasteko finkatutako eguna heldu aurretik ere greba preventibo bat egin daiteke. Euskal Herriko lan harremanen egoerak argi eta garbi uzten du ez dela egia, ez direla akordioa gauzatzen. Arazoa horrela planteatzeak errealitatetik kanpo kokatzen du eztabaida eta egin beharreko azterketa eta eztabaida desitxuratzen ditu. Arazoa ez da euskal sindikatuek akordioetara heltzeko prest ez egotea, baizik eta enpresari handi horien ustez euskal sindikatuak zorrotzegiak direlako akordio horiek negoziatzeko orduan. Beste lurralde batzuetan sindikatuak horren zorrotez direnez, errazagoa dela akordioetara heltzea esan nahi dute beraz. Realitate ekonomikoa eta bilakaera sindikalen interpretazioak beste zerbait esaten digu euskal lan harremanen gogortasunaren arrazoien inguruan. Gogortasun horren jatorria, ziur asko, gure gaitasun produktibo alde batetik eta bestetik gure gizarte eta erakunde egituren artean dagoen desoreka nabarian dago. Gure gaitasun produktiboa estatuaren batazbestekoaren 30% handiagoa izanik ere, errealitate hori etengabe ahazten dute enpresariek eta euskal hedabideek. Eta estatuaren batazbestekoaren gainetik edo estatuko lehenak moduan kokatzen gaituen edozein aldagai goraipatzen dute. Bizimaila, lansariak, lanbaldintzak eta bar. Horren ondorioz, etengabeko kontraesana sortzen da gure egitura produktiboaren gaitasuna eta gure enpresari soldatei eusteko edo soldaten igoerak geldiarazteko dituzten itxaropenen artean. Gure gaitasun produktibora egokitzen diren sindikatuen eskaerak gehiegizkotzat
edo proportzio gabekotzat hartzen dituzte enpresariek. Enpresarien ustez, estatuaren 10% gainetik edo estatuaren lehenak izatea nahiko izan beharko litzateke. Estatuaren soldatak eta lan hitzarmenen erreferentziak etengabe desitxuratzen dituzte soldaten inguruko eztabaidak eta euskal lan harremanak oro har. Itxura guztien arabera, Euskal Herriko lan harremanetan dagoen gogortasunaren erantzunkizuna gehien bat ez dagoki euskal sindikatuei, enpresari publiko eta pribatu batzuei baino. Enpresari hauek guztiz ezberdina den egitura ekonomiko baten estatuaren adierazleak etengabe erabiliz onartezintzat hartzen dituzten sindikatuen eskaeraketa. Bere agintaldiaren azken urtean sartzen ari da Mario Draghi, Europako Banko Zentraleko presidentea. Azken urte hau, transizio urtea izan behar dana, ez bakarrik personen aldaketa, baizik eta Europako Banko Zentralaren politiken aldaketaren urtea izango da. Politika edatzailea amaituko da Draghiren irteerarekin. Ez dakigu ondo noiz, zein erritmoaren arabera, eta bar. Teorian badakigu moduan, orain arteko politika edatzaileak bi oinarri izan dituzte. Alde batetik, interes tasak, zerotik hurbil egon direla 6 urtetan, eta bestaldetik, espansio edo edapen kuantitatiboa delakoa. Edapen kuantitatiboaren bidez, azkenian, Europak batez ere, Europako Banku Zentrala eta banku sisteman artean dauden mailegu kopurua handitzen. Edo enpresa handien bonoak erosten. Itxuraz, edapen kuantitatiboa urtearen amaierarekin amaituko da, eta interes tasak ziurazki hasiko dira igotzen datorren udaran. Baina ez dugu ezer baztertu behar, kontutan hartuta zein punturaino den egoera ekonomiko, zein punturaino den aldakorra, eta bestaitik zein punturaino diren garrantzitsuak, horren inguruan mugitzen diren interes politikoak eta ekonomikoak. Oro har, politika edatzaile hori oso onartua izan da, gune politiko gehienetan salbuespen batekin, batez ere Europaren kasuan, batez ere Alemania esango luke. Alemaniako indar politiko ezberdinak oro har oso kritikoak izan dire politika edatzaileekin, behin eta berriz egon dira eskatzen politika edatzaile horiekin amaitzea, eta denok espero dugu lehen datorren urtean ziurazko Draghiren eskutik ez bada urrengo presidentearen eskutik politika horiekin amaituko dela. Mario Draghiren agintaldiaren balantzea egiteko orduan kontutan hartu behar dugu bere
agintaldiaren hasierarekin hasi zirela gutxi gorabehera politika idatzaileak, eta bere agintaldiaren amaierarekin amaituko direla. Eta beraz, bere agintaldiaren balantzea politika idatzaileen balantzea izan behar dela bai. Oro har, politika idatzaile horiek garrantzi handikoak izan dira, bai ekonomia nolabait bizirik mantentzeko, hori egia da, eta baita ere, batez ere, sistema finanzieroa bizirik mantentzeko. Hasieratik esan zen, eta hori guztiz onartuta zen, baita ere, politika horien kritikoen aldetik, politika horiek oso eraginkorrak direla epe laburrera, bai sistema finanziero elikatzeko eta bai ekonomiaren jarduera elikatzeko, baina epe ertain eta luzera gero eta gutxiago geratu eta arriskutsuagoak bihurtzen direlako, azkenian, sakonean dagoen burbuila finanzieroak elikatzen dituztelako. Eta beraz, sakoneko arazoak gero eta handiagoak bihurtzen da bezalako. Hala ere, testu inguru hori mantentzen den bitartean, horren azpian dagoen trampa politiko eta ekonomikoa gero eta zailago da aldatzea, eta agintariak, Europako Banko Zentralaren agintariak eta agintari politikoak guztiz eroso sentitzen diren politika horiekin, eta ikusita dauden arriskuak gero eta zailago bihurtzen da praktikan politika horiek zalantzetan jartzea. Oro har, ez dugu ahaztu behar politika horiek martxan jartzearen benetako arrazoiak. Eta horretarako ikusi behar dugu zein dan politika horiek martxan jartzeko urtea. 2012an. Hau da, praktikan politika edatzaile horien bitartez, naiz eta teorian ekonomiari laguntza emateko izan, praktikan batez ere sistema finanzierori laguntza emateko izan dira. Politika horiek ez dabe neurri batean kaltegarrik esan dire bankuen jardura komerzialerako, ohiko jardurarako, baina oso lagungarriak jardura espekulatiboetako. Hau da, oso lagungarria batez ere banko handientzat, inbertsio espekulatiboak handiak dituzte bankuentzat. Eta hori da, hain zuzen, politika horien atzean egon den interesik importantena. Kontutan hartu behar dugu, politika edatzaile horiek martxan jartze direla 2012an, hau da, gutxi gorabehera, Europako estatuen erreskate publikoen politikak amaitzen direnean, eta politika erreskaten politika horiek amaitu ziren, eskandalo gizartea, Europako gizartea osoan eskandalo handi batekin, Europako instituzioak oso kritikoa izan ziren, garatu ziren edo gauzatu ziren politika horiekin, behin eta berriz zen politika horiek ez zirela inoiz gauzatu behar, baina politika horiek amaitzen dire eta segitzen da. Izkutuan martxan jartzen da politika monetario edatzaileen bitartez, banko handien aldeko beste modako laguntza bat. Politika edatzaile horien benetako izaera eta benetako helburua izkutuan mantendu da, baina oso gauza nabaria izan da bere benetako helburua. Eta horren guztiaren atzean, hortako tresna gure politika monetarioa duen tresna maltzur bat, nahi bada, hau da, politika monetarioen bitartez sortzen den dirua, bankuen eskuetan uzten da, banku horiei inolako baldintzan jarri barik, hau da, beste lekuetan egiten den moduan. Beste lekuetan egiten dena da, diru hori bankuen eskuetan jarri, baldintza oso konkretuekin, esateko, diru kopuru horiek behintzat kreditora bidaltzeko, eta alden neurrian kredito produktibora. Europaren kasuan ez da hori gertatzen, Europaren kasuan, fondo horiek, funtz horiek, izan direla urtero, barne produktu gordinaren 10% gutxi gora bera, hori dana jarri da banku handien eskuetan, inolako baldintzarik gabe, eta praktikan fondo horien 40% geratu da bankuen balantzean, helburu batzuk edo beste batzuekin. Eta 40% baizik ez da bideratu behar zan lekura.
kreditoren bitartez ekonomiara joateko. Ikusiko dugu, epe ertainera zer gertatuko den, hor Europaren egoera politikoaren arabera, eukiko dugu egoera eta benetan gertatu dana aztertzeko askatasun handiago edo txikiagoa, baina ez litzakela arraro izango, azkenian Mario Draghiren agintaldiaren balantzean argi eta garbi geratzea, banku handien aldeko egin alzan aposturik handienak alziren aposturik handienak egin dituela Mario Draghi bere agintaldi osoan. Enpresari handiak eta sindikatuak. Esan dugunez, temas candentes de la economia baskari buruzko Euskal Herriko enpresari handien iritzibilketan du oinarria PV bikoitza ze aholkularitzaren txostenak. Erakunde sindikalei buruz, txostenean biltzen diren iritziek argi uzten dute eztabaida dialektikoaren maila, baina Euskal egitura ekonomikoaren errealitate objektiboaren azterketa sakonago baten hutsunea igartzen da enpresa handi horiek edo haien solaskideen aldetik. Lan harremanak baloratzeko orduan gehiegizko konfrontazioa hartzen dute abiapuntutzat txostenean. Eta arazo hori modu zuzen eta argian erakunde sindikalei eta zuzen eta argi esan da ELA eta LAB sindikatoi leporatzen zaie. 23. orrian esaten du, lan harremanetan dagoen konfrontaziorako estrategia Euskadin lan egiten duten pertsonen aurkakoa da hitzarmen kolektiboa gauzatzea ezinezkoa bihurtzen duelako. Harrigarria da, teorian errazagoa izan beharko litzateke Euskadin sindikatu nazionalista batekin negoziatzea alderantziz baino. Erantzun duten enpresen iritziz bere biziraupenerako egiten du lan sindikatuak eta iraganeko ikusmoldeekin. Horrela, gatazkak larriagoak bihurtzen dira eta gu haiek irizkarra sustatzen da. Jendeak sindikatuak gero eta gehiago baztertzeko joera da jarrera horren nahitaezko amaiera. Lan gatazka kapital enpresen berezkoa dela azaldu dugu honezkero. Bai eta Euskal Herriko egitura ekonomikoaren logikak lan gatazkak ugaritzeko berezko joera dakarrela. Gure egitura ekonomikoak argi eta garbi azaltzen du ere zergatik errazagoa izan beharko litzateke Euskadin sindikatu nazionalista batekin negoziatzea. Esapideak ez duen zentzu handirik. Alderantziz, Euskal Herriko errealitate produktiboak berak adierazten du Euskal sindikatuak gogorragoak eta aldarrikatzaileagoak izatea logikoena dela eta gure egitura produktiboaren arabera ondorioztatu daitekeena. Esaten du baita, jendeak sindikatuak gero eta gehiago baztertzea izango da nahitaez jarrera horren amaiera. Baieztapena ulertzea zailagoa da. Bai eta horren ostean ondokoa adieraztea ere. Horrexegatik behar bada afiliazio sindikalaren maila baxua da Euskal Herrian.
parentesi artean, naiz eta egia izan ere politikan eta enpresan ere baxuak direla. Gazteen artean batez ere, eta gero eta baxuagoa izateko joera dago, deialdirako duten gaitasunaren indarraren galeragatik eta langileen gero eta ostasun handiagoagatik. P.V. Bikoitzaren txostenak Euskal Sindikaldintzari buruz egiten dituen balorazioak 30. eta 32. orrialdeetan heltzen dira punturik deigarrienean. Honela diote. Jarrera sindikala, egonkortasun politikoaren aurrean, ez egonkortasun handia dago maila sindikaldean. ELA eta LAB sindikatu abertzaleen jarreren ondorioz, enpresekiko akordioetarako aukerak eta enpresen jarduera mugatzen dituzte jarrera horiek. Mapa sindikala ez bada aldatzen edo sindikatu horiek ez badira murgiltzen gaur eguneko errealitatetik hurbilago dauden tesietara, lehiakortasuna alde batetik eta bestetik talentu eta inbertsioak erakartzeko gaitasuna galduko ditu Euskadik. Sindikatuen horma horren eragin negatibo handia da. Bokazio industrial argia du Euskal ekonomiak eta zaila da Euskadin lantegi berriak irekitzea gai horri irtenbide bat ematen ez badiogu. Errealitatea kontuan hartzen badugu, ez du ematen Euskal Herriko lan harremanetan azalpen hau egiarekin bat atorrenik. Alderantziz, sindikatuek loitzeko etengabeko kanpainak izan ditugu hamarkada hauetan, eta hedabideen aldetik eta aditu ekonomikoen aldetik ere mespretsua baino ez dute jasan. Eta hala ere, sindikalismoak Euskal Herriko gizartean duen indarra mantendu edo handitu egiten du. OCDE-ko herrialdeen afiliazio maila gutxituaz joan da azken 2 hamarkadetan. Eskuragarriak dauden datuen arabera, baina Euskal Herrian alderantziz handiogutu egin dira afiliazio tasak. 2013-2089 OCDE-en negatiboa izan da aldaketa 4,0 puntuaz eta euneko aldea oinarria 1989an minus 19,0a eta afiliazio tasaren azken datua 16,9koa. Euskal Herrian ordea aldea izan da 3 puntokoa, euneko aldea oinarria 1989an izan da 14,4koa eta afiliazio tasaren azken datua 23,8koa da. Horrekin batera gure lurraldeko mapa sindikalean Euskal Sindikatuen indarra gero eta handiagoa dela kontuan hartzen badugu, oso argiak izan beharko lirateke horren guztiaren ondorioak edozein azterketa objektibotan. Euskal Sindikatuen zeregina eta estrategiak oso modu baikorrean baloratzen dituzte Euskal Gizarteak eta Euskal Langileak. Eta horien aldeko jarrera gero eta gehiago indartzen dira. Horrek guztiak adierazten du ziur asko Euskal Sindikatuen estrategiak direla gure lurraldearen ekonomiaren errealitateari benetan egokitzen direnak. Eskubide sindikala eta garapen ekonomikoa. Hedabideek zalantzetan gehienak jartzen duten gizarte eskubideen artean ziur asko eskubide sindikalak daude.
Mesua erraza da, baina eraginkorra. Sindikatuak itxuraz arazo bat baino ez dira enpresentzat, eta beraz ekonomiarentzat. Azken hamarkadetako etengabeko mezu horrek hedabide gehienek zabaldu eta klase politika osora heldu da. Ezkerra, eskuin eta erdiko hildoetara. Sindikatuak onartuak izaten dira edo duten zeregin sozialean lagunduak, baina nolanahi ere ezkerreko inguru aurrerakoietan ere ziurtzat jotzen da benetako zama direla enpresentzat. Enpresariak sortu eta sindikatuak ondatu egiten du. Edo enpresariaren zeregin eraikitzailea oztopatu egiten du behintzat. Harrigarria da horrelako argudio motaren erraztasuna eta sakontasun eza zein punturaino sustraitu den. Batez ere, lan harremanen errealitatetik urrin dauden testu inguruetan, jakina. Berriz ere, gizartea eta ekonomiaren arteko ohiko bereiztearen beste adibide baten aurrean gaude, eta pentsamolde garaikideari ekonomian eta gizartean kalte handia egin dio bereizketa horrek. Neoliberalismoaren hildo ezberdinek zalantzetan jarri dute erakunde sindikalen zeregina. Sindikatu gizarte eta ekonomia garaikideentzat ondorio negatiboak etengabe egotzita. Gizarte eskubideen beste esparruetan bezala, 70ko hamarkadan hasi zen doktrina esparruetan behintzat, sindikatuak zalantzetan jartzeko joera. Hori eta 80 urteetatik aurrera herrialde batzuetan eta 90 urteetatik besteetan hasi zen praktikan gauzatzen modu eta maila ezberdinetan. Egia da, hainbat herrialdetan oso modu nabarmenean ahuldu dutela mugimendu sindikala neurri horiek. Errealitatean, sindikalgintza ahuldu duen prozesua bikoitza izan da. Alde batetik, araubidezko murrizketak, greba eskubidean, negoziazio kolektiboan eta bar, eta bestetik erakunde sindikalen beraien burokratizazioa. Sindikatuen burokratizazio prozesuak neurri handi batean mendebaldeko alderdi politikoen antzeko bideak jarraitu ditu, eta finantzazio iturriekin oso lotuak. Egiaz, gero eta gehiago, enpresen finantzabideak legez arautuak gehienetan, edo gero eta gehiago finantzabide publikoen menpe daude. Hori dela eta, gero eta gutxiago behar dituzte afiliatuen kuotak, edo ez daude lehen bezala kuota hauen menpe. Nahita ez, burokratizazio prozesuan kokatzen ditu sindikatuak egoera horrek. Bai eta enpresen errealitatetik gero eta urrunago eta epe ertainera afiliazioa gero eta gehiago galtzeko arriskuan. Azken hamarkada hauetan gertatu den sindikatuen ahultzea funtsezkoa izan da, ziur asko, mendebaldearen bilakaera ekonomiko ulertzeko orduan. Zehatzago, horren ondoriozko lansarien igotze eza edo igotze motela produktibitatearen garapenaren azpitik eman da gehienetan. Itxura guztien arabera, horixe izan zen mendebaldeko enpresa handiek bilatutako ondorioa. Enpresen etekin tasak igotzeko helburuarekin jakina. Lansariei eustea edo horien murrizpen erlatiboa oso eraginkorra izan zen gaindikin tasak berreskuratzeko. Baina zalantzetan jar daiteke prozesu hori mendebaldeko ekonomiarentzat benetan baikorra izan denik. Ekonomiaren bilakaeraren araberako lansarien moteltzea handiegia izan zen, horren ondorioz, produkzio eta kontsumoaren arteko oreka mantendu ahal izateko moneta politiko edatzaileak sustatzen hasi behar izan zuten banku zentralek. Horrela, gainzorpetzearen bitartez, soldaten gildotzeak sortutako azpikontsumoak konpentsatu behar izan zuten. Azten joan ziren gure ekonomia artifizialki puztutako eskaerari esker. 2017an gainzorpetzearen burbuila lehertu zen arte, nahita ez gertatu behar izan zen moduan noski. Azken urte hauetan, ekonomian behin eta berriz gertatzen dugun moneta edapenean jarraitzen dugu berreskurapena oinarritzen. Eta gure hiritarrei eskatzen diogu lansarien aldetiko haien eskakizunen moteltzea, kontsumo maila mantendu edo handiagotzeko berriro ere zorpetzera gonbidatzen diegun bitartean. Hainbat, balorapen egin daiteke egoera eta estrategia horietaz, baina bat ere ez baikorra.
Ikusten dugunez, garapen ekonomikoa ahalbideratzeko derrigorrezkoa den ekoizpen eta kontsumoaren arteko oreka iraunarazteko nahitaezkoak dira sindikatuak eta eskubide sindikalak. Baina gizarte industrializatu aurreratuetan bereziki balio erantzian oinarritutako garapen eredu aurreratuak eta ez lan kosteak murriztean oinarriturikoak sustatzeko ere dira nahitaezkoak sindikatuak. Eta Euskal Herrian bezalako kasuetan hilala biziko garrantzia du horrek. Lansarien gaineko sindikatuen bultzakada funtsezkoa da balio erantziaren sorreraren oinarritutako garapen eredu aurreratuak sustatzeko orduan, baina beste arlo batzuetan ere funtsezko zeregina dute sindikatuek. Hasteko, jakina, soldatak eta lan baldintza babestu eta sustatzeko helburuarekin langileak antolatzen dituzten sindikatuek ondo dakigunez. Horrela, enpresek sortzen duten balio erantziarekiko nolabaiteko oreka gordetzen da. Gogora dezagun, enpresa pribatuen enpresarien esku dagoela botere juridikoa, enpresa pribatuan. Beraz, hasiera batean, lan kostua gutxiagotzeko joera nabaria eta geldiezina da enpresetan. Gaindikin moduan, enpresarien eskuetan geratzen den balio erantziaren zatia, batez ere, soldaten egoerarekin dagoelako loturik. Hau ez da, jakina, enpresa guztietan nahita ez igartzen den eragina. Baina bai, modu orokorrean, enpresa bakoitza eta enpresari bakoitza berezko egoera ezberdinetan dago. Baina egia da, ere enpresa batzuen lan kostuaren bilakaerak oso modu zuzenean baldintzatzen duela beste enpresetako titularrek horretarako dituzten erabakitzeko aukerak. Beste motako indarren eraginik gabe langileen pobrezia maximizatzeko joera izan daiteke enpresa gehienen ohiko joera. Beti ere lan merkatuaren baldintzan barne eta langileen biziraupenerako mugak gordetzen. Muga horietan jakina lan ekarpenaren efizientzia ziurtatzeko beharrezkoak diren prestakuntza edo trebakuntza kostuak ere kontuan harturik. Hau da, kapital enpresen berezko joera da langileekin jokatzea hornitzaileekin jokatu oiden moduan. Langileak pobrezia egoeratara eramateko joera hori ez bada gauzatzen beste arrazoi batzuengandik da. Hasiera batean, lan merkatuaren eskaintza eta eskaeren arteko oreka bertatik kanpoko arrazoiak. Estatua eta sindikatuak dira funtsean kanpoko aldagai horiek. Gizarte eta politika arloetako arrazoiengandik baina, arrazoi makroekonomikoengandik ere, behin eta berriz eragin du estatuak langileen soldata eta lan baldintzetan. Gutxieneko soldata, lan orduak, lan egutegiak, lan osasuna eta segurtasuna lan kostua gutxiagotzeko enpresek duten aipatutako joeraren muga zehatz batzuek ezartzen dizkiete arau hauek guztiek. Estatuaren lan horrekin batera sindikatuak dira batez ere langileei haien soldatak eta lan baldintzak modu kolektiboan negoziatzeko aukera ematen dietenak. Eta horrela, enpresarien aurrean negoziatzeko duten gaitasuna modu nabarmenean hobetzeko ere. Horrela, mendebaldeko langileen bizi maila biziraupenerako gutxieneko mailetik gora mantentzeko funtsezko tresna izan dira sindikatuak. Gaitasun produktiboa eta kontsumoaren arteko epe luzeko oreka ziurtatzeko funtsezko tresna izan dira beraz sindikatuak eta kapital sozietateetan egitura ekonomikoan erronka zailenetakoa eta antolatzeko konplexu honetakoa bat da hori. Hor, zergatik aditu batzuen ustez sindikatuak eta dira kapitalismoa nolabait salbatu dutenak. Sindikatuan lana gabe, nahita ez lehertuko zelakoan kapitalismoaren egitura, azpikontsumoa eta gizarte ezegonkortasunaren egoerak sortzeko sistemak duen berezko joeraren ondorioz. Sindikatuen zeregin hori oso modu ezberdinetan gauzatu da, testuinguru historiko eta politikoaren arabera. Hainbat hamarkadatan legearen aurka eta polizien jazarpenaren menpean lan egin behar izan zuten hasierako sindikatuek. Bestetik, oso zeregin ezberdinak izan dituzte sindikatuek herrialde kapitalista eta komunistetan noski.
Ziurazko, Europa gizarte eredua eta ongizate estatuaren garapen eta sendotzearen garaia gerra osteko 3 eta 4 hamarkadetan sindikaldintzaren onarpena eta eraginkortasun handieneko garaia izan da ere. 80. hamarkadako urteetatik herrialde batzuetan eta 80. hamargarrenean besteetan gertatutakoa guztiz bat dator ikuspegi horrekin. Ongizate estatua zalantzaten jartzea eta gerra osteko eredu produktiboaren krisia bat etorri ziren sindikaldintzaren aurka koordinatu zen eraso batean. Eraso horren ondorioz, larriki ahulduta geratu zen mugimendu sindikala bere negoziazio gaitasunen eta lansariak eta lan baldintzak sustatzeko bere gaitasunean ere. Egiaz, ordutik aurrera bat dato sindikatuen ahultze eta soldaten bilakaeraren motailtzea, bai eta gero eta azpikontsumo handiagoa ere, eta dakigunez, azken hau konpentsatzeko nahitaezko tresna izan zen familia eta enpresen gainzorpetzea. Egia da, ere, egoera historiko berezi batzuetan ondorioz makroekonomiko baikorrak izan ditzakeela mugimendu sindikalaren geldotzea, baina salbuespenak baizik ez dira. Horietako bat izan daiteke adibidez Txinaren azken hamarkadetako garapen eredua. Orain arte Txinak jarraitu duen garapen eredua nahita guztiz desorekatua izan dela kontuan hartu behar dugu. Bai eta arrakasta zailekoa eredu komunista batetik kanpo eta edo estatuaren kontrol zorrotza ez duen eredu batean. Mendebaldeko eta batez ere estatu batuetako egituren kontraesanak oso modu efizientean erabili ditu Txinak. Labur esan da paregabeko hazkunde abiadura izan du Txinak, barne kontsumo moteldun eta sindikatu ahuletan oinarrituta. Horretarako inbertsiorako gero eta prozesu bizkorragoa kanpoko kontsumoan esportazioetan oinarritu du Txinak. Eta kanpo kontsumo hori ere proportziotik kanpoko desoreketan izan ditu oinarriak, estatu batuetan sortuak batez ere. Prozesu hori oso ondo mantendu du kontrolpean Txinak, baina zalantzarik gabe salbuespeneko egoera izan da. Txina bera ari da egoera horri buelta ematen oso azkar, epeluzera egonkorragoak den eredu berri bat ziurtatzeko asmoz. Barne kontsumo eta esportazioen arteko nolabaiteko ganorazko proportzioen araberakoa. Angela Merkelek argi eta garbi esan dau bere agintaldia amaitu orduko berbe jongo dala politikatik. Esan dau, beraz, ez dugu esango goizegi da esateko Angela Merkelen garaia amaitu dala, bere eragin politiko izugarria amaitutzat hartzeko, baina behintzat zuerazki momentu egokia da balantze bat egiteko Angela Merkelen krisialdeen aurkako politiketan Europan eta oro har mendebalde osoan izan duen eragina. Angela Merkel krisiari aurre egiteko orduko politiketan erdigunean egonda hasieratik orain arte oso modu nabarian. Krisialdi hoien edo politika hoien erdigunean egonda Alemanian eta Alemania burua izan da Angela Merkel urte guzti hauetan. Horregatik oso interesgarria da kontutan hartzea zeintzuk izan diren
Merkelek sustatutako politika horiek alde batetik, eta Merkelek horren ondorioz Europa osoan eta Mendebalde osoan horren ondorioz izan duen ospea eta izan duen irudia. Horretarako nik uste dut garrantzia handikoa dela ezberdintzean bi epealdi zeharo ezberdinak. Krisialdia lehertzen denetik, nahi baduzue 2008an, 2008tik 2010era, lehenengo epealdi horretan, alde batetik, krisiari aurre egiteko, alde batetik, martxan jartzen dire, bankuak erreskatatzeko politikak. Eta bestaldetik, krisiari buruz egiten den interpretazioa, oro har, komunikabidetan, klase politikoan eta hor, behin eta berriz azpimarratzen da, ekonomia reala eta ekonomia finanzieroen arteko desoreka, banko handiek, batez ere, eukidaben proporziotik gabeko pisu ekonomikoa eta pisu politikoa, eta egoera horreri aurre egiteko eta egoera horri buelta emateko beharra, eta bar. Bi urtez gutxi gora bera luzatu zen estrategia eta dinamika horiek, eta 2010-2011an oso politika ezberdinak hasten diren martxan jartzen. Alde batetik, banku handiak erreskatatzeko politikak amaitutzan jotzen dire, ze estatuen eta gobernuen defizitak eta zorrak muga batera llegatuta, eta orduan plazaratzen da Europa osoan, politika horiekin akabatu behar dela, politika horiek ezirela inoiz gauzatu behar, eta orduan Europar batasunetik bertatik eta Alemaniatik bebai, hasten dire martxan jartzen politika monetario edatzaileak. Horren ondorioz, dakigunez, reskate benetako, banko handien benetako reskatea jarraitzen dau, naiz eta modu izkutuan. Eta bestaldetik, krisialdiari buruz egiten den diagnostikoa zeharo aldatzen da. Errudunak ez dira bankuak, ez da finantza sistema, ez da finantza sistema eta ekonomia realaren arteko desoreka, baizik eta batean gobernuak hasten dira errudunak izaten. Gobernuak, gehiagizko defizita, gehiagizko zorra, eta bar. Eta orduan martxan jartzen dira austeritate politika delakoak. Hau da, ematen dau, krisiari aurre egiteko austeritatea jarri behar da martxan. Hau da, gobernuen gastua murriztu, defizita murriztu eta zorra murriztu. Jakina oso onuragarria izan zen interpretazio berri hori banku sistemarentzat, banku handientzat, eta Angela Merkel estrategia hoien erdigunean egon da bebai oso modu nabarian Europa osoan. Irudi berri guztiz berria izan zen irudi batekin, hau da, ekonomia defendatzailea gehiegi gastatzen duten gobernuen aurrean, eta batez ere Europako erdia eta iparraren defendatzailea Europako hegoaldearen aurrean. Europako hegoaldea bihurtzen da etzaia, Europako iparraldea eta Alemaniaren aurrean, eta oro har Europa osoan etengabe zabaltzen da, krisialditik eskarela ateratzen, gobernu batzuk gehiagik gastatzen dabelako, eta hasten da sustatzen oso modu nabarian Europako iparraldea eta hegoaldearen arteko etzaitasuna, eta nolabiteko gorrotoa bebai nahi bada. Hori krisialdiaren benetako jatorria eta benetako arrazoiak desbideratzeko oso estrategia nabaria izan zen, eta horren atzean Angela Merkel eta Angela Merkelen inguruak egon ziren oso modu nabaria. Jakina, oso erraz ikusten dugu, politika horiek oso kaltegarriak izan direla Europako iparraldearentzat, hegoaldearentzat, eta baita ere jakina Europaren
proiektuarentzat, Europar Batasunaren proiektuarentzat berarentzat. Eskubide sindikalak eta garapen eredua. Garapen ekonomikoaren arabera soldatak etengabe igotzea dakigunez nahitaezkoa da sistema epe ertainera iraunarazteko. Bai eta garapenak bera jarraitu ahal izateko ekoizpena eta kontsumoaren arteko orekaren bitartez. Enpresa libreren sistemaren barne kontraesanei aurre egiteko zeregin hori izaten dute berez sindikatuek. Horrexegatik, ez balitz, etengabeko azpikontsumo edo geldotze krisietan egongo litzateke sartuta sistema hori. Eta eskubide sindikalak arauen aldetik funtsezko gakoa dira ekintza sindikalaren ohiko bilakaera bideragarria izan ahal izateko. Hala ere, garapen ereduaren norabidean ere funtsezko zeregina dute sindikatuek. Hau da, ez bakarrik ekonomia zein punturaino eta zein abiadurarekin hasten den. Baizik eta zein bideetatik lortzen den garapen hori. Eta zein enpresa ereduen bitartez, zein enpresa estrategien bitartez eta politika ekonomikoaren zein estrategiakin ere. Zehazki gure kasuan funtsezko zeregina dute sindikatuek jarduera sektore batek edo lurralde batek balio erantzi handiaren sorreraren oinarritutako garapen eredu baten alde, hala kostuak jaistean oinarritutako garapen eredu baten alde aukeratzeko. Gogora dezagun, Euskal Herriaren kasuan, hauxe dela ziur asko une honetan ekonomia eta gizartearen aldetiko gure etorkizunerako bidegurutze estrategikorik garrantzitsuena. Ekimen sindikalak oso eragin zuzena du lansarien aldetiko nolabaiteko tentsioa mantentzean. Eta funtsezko zeregina du tentsio horrek enpresaren jabeak aukeratzen duen enpresa ereduan. Bi alderdi ezberdinak ditu eragin horrek. Alde batetik, kapital faktorearen kosteak eta lan faktorearen kosteen arteko harreman gisa azaldu da, egiaz, teorian, lan faktorearen kostua gehiegi igotzen badira, enpresaren gaindikin kontua itotzeko arriskua egon daiteke eta enpresa beraren geldiarazteko ere. Baina oso gutxitan gertatzen da horrelakorik errealitatean. Sindikatuek ordezkatzen dituzten langileen interes objektiboak oso lerrotuta daude enpresaren epe luzeko iraupen eta garapenarekin. Eta ez da horrelakorik beti gertatzen kapitalaren titularrarekin. Errealitate praktikoan ekimen sindikalaren eraginaren arabera, hainbat aukera ezberdinen aurrean aurkitzen da enpresa lan kostuen ikuspegitik. Soldata altuak eta soldata baxuen arteko banaketaren arabera laburbildu ditzakegu aukera horiek. Jakin badakigu noski, kontzeptu horiek erlatiboak direla eta soldatatik aparte lan harremanen beste alderdi batzuk ere negoziatzen dituztela sindikatuek. Enpleguaren egonkortasuna edo lan baldintzak adibidez. Enpresaren garapena aukera ezberdinen arabera gauzatu daiteke eta zehazki lana eta kapitala faktoreak konbinatzeko aukera ezberdinen arabera. Enpresak bilatzen duen maila teknologikoaren arabera batez ere. Enpresariak kapitalean intentsiboak eta lanean ez intentsiboak diren garapen ereduen alde jokatzera bultzatzen dute soldata altuek. Alderantziz, lanean intentsiboak eta kapitala eta teknologian ez intentsiboak diren inbertsioak egitera bultzatzen dute enpresaria soldata baxuek. Beste ikuspegi batetik,
bere garapen estrategia erabakitzeko orduan motivazio bikoitza du enpresariak. Merkatuaren kanpoko presioa alde batetik eta bestetik gaindikinak sustatzeko bere helburuak. Merkatuan aurrerapen teknologikoak sustatuz edo kostuak murriztuz lor ditzake enpresariak epe laburreko bere kokapena hobetu edo mantentzea. Kostuen murrizketak eraginkorragoa ematen du beti ere lapurrera. Hala ere, epe ertain eta luzera kokapen teknologikoa da batez ere enpresa bat merkatuan ondo kokaturik dagoen ala ez zehazten duena. Soldaten bilakaera funtsezko faktorea da enpresariak estrategia bat ala beste aukeratzeko. Lan kostu baxuen aldeko aukerak kostuak murrizteko berehalako eragina du. Eta horrekin batera enpresak merkatuan duen kokapena epe laburrera hobetzeko ere. Aurrerapen teknologikoaren aldeko aukera zailagoa da beti, konplexuagoa. Epe laburrera kostuak murriztu gabe handiagotu egiten dira. Edozein inbertsio teknologikoren ondorioak zalantzazkoak izan ohi dira neurri handi batean, eta ondorio positiboak lortu ezkero epe ertain edo luzera baino ez dira lortzen. Azkenik, kostuak murriztea itxuraz erraza den bitartean, garapen teknologikaren aldeko aukera oso zaila eta konplexua da arlo tekniko eta kudeaketaren ikuspuntutik. Horrexegatik ez da batere erraza enpresaria garapen teknologikoaren aldeko aukera sustatzea enpresa ordaintzen dituen lansariak baxuak badira. Lansarien prezio eta eskubide sindikalak beraz, balio erantzi altuan oinarritutako garapen ereduak sustatzeko funtsezko tresnak dira, kostuen murrizpenean oinarritutako garapen ereduak baztertuz. Eta berriro ere, gogora dezagun, hauxe dela euskal egitura produktiboak une honetan duen funtsezko bideguretzea. Automatizazioa eta lanpostuak. Noizbehinka gertatzen den moduan berriro ere etengabeko mehatxu baten aurrean daude mendebaldeko hiritarrak. Datozen urteetarako aurreikusten diren errobotizazio, automatizazio eta digitalizazioaren orokortzea langabezi zifra gero eta gutxiago puztu eta orokortuko dituelakoan. Prozesu horiek lanerako oinarrizko eskubidea zein punturaino jarriko duten zalantzetan etengabe eztabaidatzen ari da gure inguruko hedabideetan. Eta horrelako zerbait gertatu ezkero, nola bideratuko litzatekeen bai jarduera ekonomikoaren aldetik, bai eta langileen gizarte eskubideen aldetik ere. Hasteko, horrelako aurreikuspenen aurrean nolabaiteko zuhurtasuna gordetzeko beharra azpimarratu behar dugu. Antzeko iragarpenak aldiro errepikatzen dira eta orain arte behintzat bete gabe geratu dira. Piztutako isua deigarria da kontuan hartzen badugun nola aldi berean antzeko isua pizten zen itxuraz enpresa handietatik sortua, hurrengo urteetan eskulanaren aldetik izango ditugun gabeziengatik. Gabezi horien ondorioz eskulana, merkeagoa jakina, modu masiboan ekarri beharko dugu antza beste herrialdeetatik. Ohitu gaituzte enpresa handiek hiritarrekin eta herriekin jolasteko trapuzko panpina balira bezala. Ordua da hedabideak derrigortzen hasteko horrelako mezuak gutxieneko logikaren testuinguru batean kokatzeko behintzat. Errobotizazio eta digitalizazio prozesuak ez dira gutxietsi behar jakina. Hala ere, gizarte industrialaren historian zehar antzekoak izan daitezkeen mekanizazio prozesua gertatu dira eta salbuespen puntualak kenduta prozesu horiek ez dute epe ertainera langabezi egoera
masiborik sortarazi. Horrelako prozesu bat gertatu zen industria iraultzaren hasieran bertan. Mekanizazioaren lehenengo urratzekin batera oso modu nabarian handiagotu zen nekazaritzaren produktibitatea. Horren ondorioz, milioika nekazari hirietara mugitu ziren eta industrializazioaren lehenengo prozesuak abiatzeko guztiz egokia izan zen eskulan merkea bihurtu ziren. Hala ere, hortik aurrera gizarte industrialean sortutako langabezi krisiak oro har alderantzizkoak izan ziren. Azpikontsumo edo gainzorpetze egoeraren ondoriozko ekoizpenaren eta inbertsioaren jaitsierak eragindako krisiak hain zuzen. Hasiera batean, automatizazio prozesu masibo batek ez du zergatik arazo bat izan behar langabezi tasen ikuspuntutik, ikuspegi teoriko eta makroekonomiko batetik behintzat. Egiaz, automatizazioak sortutako produktibitatearen gehikuntzak lehenago edo beranduago kontsumora eta inbertsio berrietara igaro beharko du, eta horrela jarduera berrietan lanpostu berriak sortuko ditu. Doiketa hori ez bada gertatzen beste jarduera edo sektore batzuetan egindako inbertsioen bidez, edo gertatzen ez den bitartean, irtenbide teoriko argi bat dago sor daitezkeen langabezi tasa handiei aurre egiteko. Irtenbide horrek nahita ez, hiritarren lan eskubidea errespetatzea hartu behar du oinarritzat lan egunaren ordu kopuruak murriztuaz. Lanaldiaren birbanaketa horrek jakina ez du zergatik nahita ez gertatu behar, baina bai gertatuko dela botere politikoa interes orokorren menpean dagoen neurrian, eta ez enpresa handien menpean, azken hamarkadetan mendebaldean tamalez gertatzen ari den moduan. Logika teorikotik errealitatearen benetako arriskuetara igarotzeko oinarria jakina arrisku politikoak dira. Hasiera batean, aipatutako arrazoiengandik gaitasun produktiboan gertatzen diren jauzi kuantitatiboek ez dute zergatik langabeziaren arazo strukturalak sortu behar. Edonola ere, gure iritziz, enplegurako eskubideak lehentasuna izan beharko luke kaltetutako langileen langabezi egoeraren tratamenduaren balizko bekuntzaren gainetik. Azkenotan, proposatzen ari diren neurri batzuk gizarte arazo larriak sortu gabe langileak langabezian edo ondo mantentzean pentsatzen ari dira gehien bat. Oinarrizko errenta orokorra edo errobotizazio zein automatizazio inbertsioak egiten dituzten enpresei ezarri behar zaizkien zerga bereziak adibidez. Baina, benetako lehentasuna gure ustez, langile guztiek dagokien lanerako eskubideak gordetzen dutela eta dagokien lanaldiarekin ziurtatzea izan beharko litzateke. Pentsioak eta utzigarritasuna. Azpimarratu dugunez, guztiz desitxuraturik dago eztabaida ekonomikoa Espainian eta Euskal Herrian. Hedabideen kontrolaren kontzentrazioagatik eta interes oligarkiko zehatzen menpe egoteagatik ere. Itxuragabetze hori bereziki argia da, eta larria da, pentsioen sisteman etorkizunari buruzko eztabaidan. Kasu horretan, eutxiezintasuna, ezapidea, etengabe erabiltzen da itxuragabetze horren jatorria, naiz eta ezapide horrek ikusiko dugunez benetako oinarririk ez izan. Hedabideen eta hainbat ordezkari politikoen etengabeko mezuak benetako izua sortarazi du gure langile eta pentsiodunen artean.
haien pentsioen etorkizuna zalantzetan dagoelakoan, edo hobe esan da etorkizunean eskuratutako duen pentsioen prestazioak ez direla izango oraingoen antzekoak. Ez eta gutxiago ere. Balizko eutxiezintasun horren oinarria argi eta zehatza da. Pentsio sistemari ordaintzen zaizkion kotizazioak antza ez dira nahiko izango sistema horren prestazioen beharrei aurre egiteko. Argudio horrek ez du zentzu handirik. Indarrean dauden arauek ez dutelako derrigortzen pentsioak kotizazioen arabera edo kotizazioen mugekin ordaintzea. Gizarte segurantzan egiten diren kotizazioak baliabide publikoak dira, zergak dire moduan. Pentsio sistemaren prestazioak urtero gizarte segurantzako kotizazioaren kontura edo zergin kontura ordaintze itxurazko gai bat baizik ez da. Egiaz, aurreikusi behar zen moduan, kotizazioen bidez ekarritako baliabideak pentsioak ordaintzeko nahiko izan ez direnean, zorpetzearen aukera erabili da edo egin behar den moduan zergen bilketaren kontura ordaindu dira pentsioak. Objektiboki guztiz logikoa da hori. Gaur egungo pentsiodunek ez dute inolako erantzunkizunik hurrengo belaunaldietan kotizazioek izan behar duten bilakaeraren aurrean. Kotizazio horiek askotan haiei buruz hartzen diren erabaki politikoen arabera mugatzen dira eta. Laburbilduz, pentsio sistemaren benetako estaldura eta bermea ez dira sistemara urtero egiten diren kotizazioak estatuaren sarrera guztiek baizik. Argi eta garbi. Horrek esan nahi du, pentsio sistemaren diru bilketak dituen itxaropenen arabera sistema horren eutxiezintasunaren argudioa erabiltzeak ez duela zentzurik. Edo, nahiago bada, osasun zerbitzuak, hezkuntza edo defentsa arloetako gastuen iraunkortasuna zalantzetan jartzeko baino arrazoi gehiagorik ez dago pentsioen sistemarena zalantzetan jartzeko. Azken finean, gastu publikoaren kontzeptu guztiak eutxigarriak izango dira egitura ekonomikoaren gaitasun produktiboak eta diru bilketarako dagoen gaitasun osoak ahalbideratzen duten neurrian. Nabaria da, beraz, pentsio sistemaren eutxiezintasunari buruzko mezuak hedabideek behin eta berriz zabaltzen dutenak ez duela inolako zentzurik eta hala ere larriak, oso larriak dira horren ondorioak. Alde batetik mezuak berak berez betetzen den iragarpena bihurtzeko joera duelako. Engainu hori gizartean txertatu da aspaldi eta berarekin batera sistemaren prestazioen iraunkortasunaren balizko zailtasun objektiboa. Gizartean gertatu den barneratze horrek oso modu nabarian errazten ditu klase politikoaren jarrera eta pentsioak murrizteko edo izozteko erabaki politikoak. Egia da jakina arrisku nabarian dagoela pentsio publikoen etorkizuna, baina arrisku hori funtsean arrisku politikoa da. Gobernu batzuk edo beste batzuek hartuko dituzten erabakien araberakoa eta ez sistemaren balizko eutxiezintasunagatik behin eta berriz errepikatzen den moduan. Inbertsio funts osagarrietan hiritarren inbertsioak modu artifizialean sustatzea da sistemaren eutxiezintasunari buruzko hedabideen kanpainen funtsezko bigarren ondorioa. Horrelako, inbertsio moten erabilgarritasuna ez dugu zalantzetan jarri behar. Hala ere, gauza nabaria da hedabideek modu sistematikoan artifizialki desitxuratuta dagoela. Hedabide handiak dakigunez finantza oligarkiaren eskuetan daude eta horixe bera da aurrezki pribatuzko horrelako produktuak saltzean interesantuena. Berriro ere, hedabideen etengabeko manipulazio honen aurrean babesgabe daude hiritarrak. Langileak eta pentsiodunak babesteko zeregina alderdi politikoi dagokie. Hedabideen eta banku handien errealitatean nabarmen desitxuratzeko etengabeko ahaleginari aurre eginez. Ez da horrelakorik gertatzen, tamalez dakigunez, hutsetik hurbil dago azterketarako alderdi politikoen berezko gaitasuna eta gogoa. Alderdiak modu batean zen bestean hedabideak zabaldutako mezuez elikatzen dira eta beraz hedabidean menpean bizi dira.
Ongizate estatua. Hiritarren gizarte eta ekonomia aldetik ongizatearen etorkizuna nolabaiteko sakontasunez estatuaren esku uzten duen gobernu edo gizarte eredua hartzen dugu ongizate estatutzat. Kontzeptu hori beraz gizarte eta ekonomia eskubideen ezarpen eta edapenarekin harreman zuzenean dago. Erabilpen praktikoaren aldetik behin baino gehiagotan ongizate estatua delako eredua Europako gizarte ereduarekin, Bigarren Mundu Gerratik aurrera mendebaldeko Europako hainbat herrialdetan abiatutako ereduarekin lotu da. Europako gizarte eredua ezartzeko kronologia zalantzetan jar daiteke eta nahasgarria suertatu daiteke ere. Jakina, gero eta gehiagoko ezarpen hori ez zen une batetik bestera gauzatu eta ez zuen bide berdina jarraitu Europako estatu ezberdinetan. Hala ere, egon badago nolabaiteko adostasuna eredu horren jatorria gerraren osteko urteak eta 50. hamarkadako hasieraren artean kokatzeko orduan. Hala ere, ongizate estatuaren oinarriak askoz lehenago aurkitu daitezke, jakina. Hasierako jatorria Bismarcken Alemanian aurki ditzakegu, eta gerosiago argi eta garbi 30. urteetako hamarkadako mendebaldeko hainbat politikatan. Helburu bikoitza izan nahi zuten politika horiek. Alde batetik, 1929ko krisi ekonomikoaren gizarte ondorioei aurre egitea, bestaldetik, Sobiet iraultza eta mugimendu iraultzaileek Europako elitei zekarkien mehatxuari ere aurre egitea. Faktore biok oso bertsio ezberdinetan gauzatu ziren. Roosevelt presidentearen New Deal delakoa, Estatu Batuetan, keynesianismoa arlo ekonomikoan edo Italia eta Alemaniako gizarte estatu fasistak. Aurrekari hauekin, Bigarren Mundu Gerraren ondoren gizarte eta politika arloetako hainbat mugimendu bat etorri ziren mendebaldeko Europan ongizate estatua ezartzen eta edatzen. Sindikatuak laboristak, Eliza Katolikoa, demokrastauak, sozialistak, golistak, eta bar. Horiek guztiak joan ziren gero eta gehiago gizarte eta ekonomia arloetako eskubideak sustatzen eta onartzen. Bestaldetik, aurrekontuetan eta administrazioan bertan hainbat neurri hartu zuten pizkanaka gerosiago Europako gizarte estatua edo ongizate estatua izendatu zena osatu zutenak. Europako gizarte ereduanen amaieraz hainbat iritzi ezberdina azaldu da. Iritzi batzuen arabera 80 urteetan amaitu zen eredu hori, politika neoliberalen ezarpenaren ondorioz. Hala ere, iritzi horren oinarriak ez dira sendoak. Errealitatean ikusten duguna kontutan harturik, oinarrizko alderdietan gaur egun ere Europako gizarte eredua indarrean dagoela esan dezakegu. Egia da ere, gerra osteko urteetatik aurrera, bi garai ezberdindu ditzakegula, argi eta garbi. Lehenengo garaia, gerra ostetik 80 urteetara, Europako gizarte eredua gero eta gehiago ezartzeko eta edatzeko urteak izan ziren, eta bestea, hortik aurrera, ongizate estatuak gero eta gehiago politikoki zalantzetan jartzeko eta deusestatzeko prozesuaren urteak. Ongizate estatuaren jaiotza, garapena eta geroko zalantzetan parte azaltzen dituzten funtsezko oinarriak etengabe izan dira eztabaidatuak. Historiagile, politikagile, soziologo eta ekonomisten artean. Gai hori modu zehatzean aztertu gabe, ondoko lau arrazoi multzotan koka daitezke oinarrizko argudioak. Bata, arrazoi bide soziologikoa, beste ideologikoa, ekonomikoa edo geopolitikoa. Arrazoi bide soziologikoaren arabera, mendebaldeko gizarteen aurrerapen sozial, ideologiko eta ekonomiko hutsa izan da, berez ongizate estatuaren gero eta ezarpen sendoago da eraman duena. Kontzeptuen aldetik, oinarri sendoak izanik 80 urteetatik aurrera, ereduak gero eta gehiago ahultzea azaltzeko zailtasunak ditu arrazoibide honek. Arrazoibide ideologikoen arabera, gizarte gaiekiko nolabaiteko sentsibilitatea zuten hildo politikoen arrakasta da ongizatearen estatuaren ezarpena azaltzen duena.
Egia da, hildo politiko batzuek funtsezko zeregina izan zutela gizarte eta ekonomia arloetako eskubideak ezartzeko eta edatzeko orduan. Baina, hildo politiko horien pluraltasuna eta aniztasunak ez du batere errazten ongizate estatuaren ezarpena hildo ideologiko zehatz batzuekin lotzea. Laborismoa Erresuma Batuan, demokrazia kristau Alemanian eta golismoa Frantzian, sozialdemokratak hainbat herrialdetan, tabar. Elkartasuna eta gizarte sentsibilitateren mezu batekin beti ere. Horiek guztiek zeregin handia izan zuten zegozkien gobernuetan, Europako gizarte estatuaren zabaltzean. Arrazoibide ekonomikoa ez da oso baikorra, gaur eguneko ikuspegitik ikusita. Horien ustez, behin-behineko gertakizuna izan zen gerraosteko hazkunde ekonomikoa hain zuzen. Europako ongizate estatua ahalbideratu zuena, eta alderantziz 70. urteetatik aurrera, mendebaldeko ekonomiak izan dituen gero eta arazo larriagoek aurreko hamarkadatan lortutako gizarte aurrerapenak gero eta gehiago eta etengabe zalantzetan jartzearen arrazoia izan dira. Azkenik, azalpen geopolitikoa Sobietar iraultzaren eraginarekin dago loturik. Horien ustez, Sobietar iraultzaren kutsadura eta edapen arriskuak Europako eliteengan izan zuen eraginean dago gakoa. Teoria hauen arabera, gerraosteko ongizate estatuaren benetako helburua mendebaldeko Europan komunismoaren kutsadura geldiaraztea baizik ezen. Eta hori izan zen, hain zuzen, eredu hori estatu batuetan baino gehiago Europan batez ere sendotzearen arrazoia. Alderantziz, Sobietar Batasunaren desestapenak eskuliberreak utzi zizkien Europako elitei 80. urtetik aurrera ongizate estatua gero eta gehiago zalantzetan jartzen hasteko. Interpretazio honi leporatu zaion neoliberalismoaren sorrera egiaz. Sobietar Batasunaren amaierara baino lehenago gertatu zela. Teoria horien babesleak erantzuten dute alde batetik Sobietar Batasuna ahuldu eta gero 80. hamarkadan, baino ez zela hasi ongizate estatuaren deusestapena, Estatu Batuetan edo Britainia Handian. Eta 80. bakarrik ekialdeko herrialdetan komunismoa amaitu eta gero jarri zela benetan abian modu orokorrean eta mendebaldeko Europa osoan ongizate estatuaren deusestapen jarraitu bat. Teoria guzti horietako bat ere ez da gai bere kabuz ongizate estatuaren bilakaeraren oinarrizko osagai ezberdinak azaltzeko. Beraz, ziur asko, gerraostetik aurrera Europaren ibilbide sozioekonomikoan gertatutako horrengakoa faktore guzti horietako nolabaiteko kombinazioan datza. Bueno, lagunok, hauze izan da guztia. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta datorren aste arte. Badakizue saio hau Bizkaiko Foru Aldundia eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin gauzatzen dugula. Eta informazioa zuzen, gure informazioa zuzen eskuratzeko, edo YouTubeen edo gure webgunean topatu aldo zuela. vbikoitza, ekaijournal.info, vbikoitza, ekaijournal.info. Bertan gure informazioa aurkitu, informazioa bilatu, edo nahi badozue harpidetu alzarie
informazioa emaiez zuzen jasotzeko. Besterik gabe, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta datorren aste arte.